Euskararen geroa marrazten zuen. Euskararenganako funtsezko amodio errepika ezina. Paleolitiko arotik zetorkigun hizkuntzak, ikastola neolitikoaren aterpea baino gehiago merezi zuela. Euskaldun zintzoarentzat, publiko hitza naski disgustuaren hortzadarrean, emazte publikoaren kontzeptuarekin eskontzen zela. Preseski publiko bilakatzear zeuden ikastoletan zela euskara hilarazten, eta etxean bezain neonez hobeki, bla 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 etengabea. Biba Frantzia, biba Republika, oiuka bukatu zuen arte. Horrelako eskualdunekin, nioen haserre hitzaren mugetan, garen indigena autotektonikoekin ez bezala, errepublika bera pikutara zijoakeen, kontrarioa sinesten zutelarik alta. Errepublikak ez zuela etxekoi nostalgiko horien beharrik errepikatzen nuen. Kexuaren aguna Espainetan behera zeridala. Adinaren errespetua salbu, hause pistoleta, ustukatu nuen eta cultural killer plantaz, aperitifa zerbitzatzen zen guneetatik urrundu nintzen. Gazna suerte hau ez zitzaidan laket.